guztio. Ongi etorri gureratik zabalik jarriko ditugu programa zoragarri bat daukagulako aurretik. Eta hasteko badakizuen nortzuk agurtu behar ditugun gure super lehiakideak. Ba, hementxe, zai ditugunat, Astigarragatik datoz, Ibon eta Jokin, Bermeotik, Ana eta Ismene, eta Irun eta Hondarribiatik, Intza eta Leire. Hau pastuek hartu dute leku da gure lehiakideek, Jaun Andreok, lehia hasiko dugu milozen berehala, hortxe geratu mila esker. Gabon, hemen txegaituzte berriro etxeko gaztenekin lehian eta jolasten hasteko prest. Eta egia da, aizue, gauero harritzen gaituzte, zenbat gauza egiten dituzten gure gazte. Egize? Bai. Ana eta Ismene! Ana, zer leku politxat izatoz izuek? Bermiotik. Bai ez da, Bermiotik izatozkie. Ana, zenbat urte dako zuz? 10. 10 urte. Eta dantza eitzen zuzuk. Bai. Ze dantza? Euskal dantza. Euskal dantza eitzen zuz? Nanditan ze izateko asmue? Ero andereño oso zer telebistakoa. Aktorie da aurkezli. Zeozer telebistakoa. Bueno, gaur hemen zauz aprobetxa, Ikusteko hemen zelan duzen gauzek. Bueno, Ismene, zube Bermiotik izatoz? Bai. Bai? Andereño izango zara sonditzen edo dentistie? Ez dakit. Ez dakizu. Dantza eitzen zube, bai, Ismene? Bai. Euskal dantza bai edo modernu be bai? Euskal dantza. Euskal dantzako, ondo. Miluzen, zelan akusari ezuek? Etxetik eta? Onak. Onak? Onak. Ia beti pesu erdi dauen. Anazteko prest? Bai. Guazen denpera. Patata prejituak egiteko, ezinbestekoa dira, bi gauza. Bata patatak, da bestia? Olioa. Oso ondo. Hauetako zer irabiatzen edo nahazten dugu sukaldean. Arrautza. Oso ondo neskak. Izaki handiak izan arren, nondik jaiotzen ziren dinosaurioak? Arrautza. Arrautzetatik. Zer falta zaio errekako urari, gazia izan dadin? Gatza. Oso ondo. Hauetako zein ekarri zuten Ameriketatik ana? Arrautza. Patatak. Eperrak oso txikiak hartzen ditu, ostrukak berriz izugarriak. Zertzutie, Ismene? Arrautza. Oso ondo. Hauetako zeinek du gainean oskola, Ana? Arrautza. Haupa neskak! Ba, dozena erdi bat asmatu ditugunez, 60 puntu Bermeora. Tira, Ana, ea zuek ere usaimen ona duzuen eta denak asmatzen dituzuen, bai? Bai. Bai, bakoaz. Denbora. Balantzaka. Bilin balan. Tristea. Betiluna. Nasia, korapilotsua. Biurria. Sokarekin birarazten den jostailua. Ziba. Urtaroa. Sasoia. Zaku berean sartu. Zuzen egon. Ez? Balantzaka. Bilin balan. Tristea. Betiluna. Nasia, korapilotsua. Biurria! Berdintzat diozan, Ana, bat utxegin du, baina ondo Ismene, bigaz, 20 puntu berdiela, hau paraskat! Txikiak markagailuetan edo zer gertatu daiteke, Ana Ismene, zeu katzetik? Gitxi gaitxik, Zein gozi ez zeuek iluketan? Eglifikoak. Hala, biek batera. Uztaitxatzuie, Bai. ondo. Mutilentzat, Ibonentzat eta Jokinentzat. Fotokumeak. Bertxo batzuk, oparitan, ondo. Ta Intzat Leire? Imintzoka. Imintzeka ikus, ondo neskak? Bai, bai, ez gertatzen da, iruketan murgildu behar dugulako buru belarri. Azteko imintzeka. Nokingo da imintzeka? Nik. Leire, hartu leku mesedez. Ia zetekin jazten zaran, errazena da aukeratu azteko, pantaila ukitu eta hueltsita, ia Intzak asmatzen dituen irurak. Prest? Ukitu pantaila eta denpora. Jan. Bai? Kollara. Ez? Platera. Ez, begiratu, Gaz. Ez, aldatu ingo du. Ja, Leire, beste Lasai bat. Leire, ondo zabiltz. Oso ondo. Arraina. Bai? Marrazoa. Oso ondo. Marrazoa bikain. Oso Ze bi. ondo. Arrautza. Tortilla. Ez, hotz, urruti zabiltza. Nola jartzen da bestera batera? Bestera batera. Leire, hor zer behar dugu? Leire, zu lekuen.
gaur egungo zigil bakegizera modernu eta izela pegatile moduen. Bai. Sasoi baten txupatu behar ziren, jartzeko. Ai, ezkai iritsi, sailora? Eta saltxitxak ere hor Eta genituen, bueno, saltxitxak, hor saiatu gara jaten eta jaten. Baina, bueno, ondo, haizu. Ia zer gertatzen den marrazo zoragarri horri esker, 50 puntu eskuratu dituzu eta... Eroglifikoek orain. Ana eta Ismen, ez duzu zalantzarik izan eroglifikoak aukeratzerakoan. Nek garbi zenukaten hori Bai, aukeratu bai. behar zen, zergatik? Ez que errezat dira zurentzat. Bai, zuentzat bai. Bai. Pare bat asmatu bideuz, neskak, bai? Vale. Ea, gaurkoak ere, polilak eta arrexak egiten zaizkizuen. Lehenengo hause, denbora. Basoan entzun dut. Ea? Atea. Atea, baina, Pio. ku? Kuatea. Kuatea. Ez zer egiten du? Kua. Beraz, basoan entzun dut? Kukua. Kukua, hori Hori bai. bai. Ku. Eta atea kua egiten du, beraz, kua. Ondo. Kukua, hori bai. Kuku, entzute zuek basoen kukurik? Ez. Ai, Zuk entzun duzu aspaldi? inoizkotan bai, entzun izan dut. Nik ere bai, Pena bakarra da txandalakin diru barik ibiltzen nahiela. hori izaten da problema. Esatari diru edako zu, ondo. Beno, orain entzun behar duzuena, eta ikusi eta asmatu, bigarren eroglifikoa da. Denbora. Elkar ikusi genuen, Basoan. Basoan. ez, zer da hori? Atza. Beraz, atz, baderatzen. Atzo, hori bai? Ondo! Hor, atza geneukan, atz. Eta ho, atzo. Atzo. Atzo ziren amalau atzo. Horrek asko die, Bai. Ben, Ondo, neskak! hirugarrena falta zegu. Eta badator, denbora. Zulatu egin zaizu, Praka. nor da hori? Patricio. Beraz, ea, Patrika. Patrika, hori bai. Patrizio, erdia geneukan, Patrizio, Patrika. Ondo, neskak! Patrizio da Bob, nahi zuek. Bizek. Bai. Bai, ez da? Neska, ze ondo eroglifikoek. Ondo, berpuntu, bermiera! Eta iruketaren ondoren, markagailuak onela Astigarragan, 300 puntu. Bermeon, 230, eta Irun, Hondarribian, 160 puntu. Intzata leire zoragarri zumarrazue. Baina eskai iritsi gehi jaure. Hemen txamaitzen dugu, ze modu zintza? Ondo. Ondo? Leire, nahi zuide txokotzue? Jolastako miluzera? Vale. Bai, naski, etorriko Mila gara. esker etortziarren gurera. Opa, intza. Atzo, begiratu Iapa, egin, hau lagun jarri guztia, du. mil esker, eta ondo bizifikate. Guazan aurrera, iruketa eta gero buruz burukora. Joko dugu zuzenien, neskak, ze ondo eroglifikoan akanat izmene, bai ez da? Bai, atzetik zuzia portxu bat edaitxik, beraz, zauek aukeratu bat ala beste marrazkia lehizte bekatua zeuentzat. Marrazkia. Ara, aurre garbi. Marrazkia, ondo. Eta Ibon eta Jokin entzat. Itzte bekatua. Ondo mutile? Bai. Bai, marrazkire guezu zenien eta nire galderi da. Nor da marrazkila, nor da artistie bizenetik. Artu leku izmenen. Eitxezuz marrazki politxeek, etxien eta? Bueno. Eskolan eta? Bueno, guriegi politxe, Presauz? Bai. Ba, denbora. Ogia. Bai. Hau itxita, gertu gabiltza. Ogia. Gertu gabiltza, Zer da hori, baina Ana? zer da hori? Bai, gertu zabiltza, Zer da hori, Ana? Ogitze. Baina, Ai! Hogeita arteko, bokaile bat. Ai! etzen ogia bakarrik, ogia bazegoen, baina zeo zer falta zitzegoen, ogi tarteko behar genuen, edo bokailoa, edo bokata, edo. Izmen, ez da marrazki politxe. Zeren bokailu esan? Hori. Zutakit. Hamburguesa bateo, ondo. Oso nahi zu, Bigar nahi gozu? Bai. Venga, Ea. denpora. Sortzi. Ez. Ankla bat. Oso ondo, Ankla bat, aingure hori bai, bat, hartu aingure. lekue. Izmenem.
Aingura edo ankla, ongi. Bitik bat, neskak zendo 50 puntu! Eta aurrera egin baino lehen, hartxo bat, badakizue, egun hauetan emititzen ari garen programa guztia gure webgunean ere ikus ditzakezuela. Beraz, berriro ikusi nahi bali badituzue, o norbaitek ez baditu ikusi, esan, hor daudela. Eta, bueno, hiekin batera, gure jolasa, gure zazpikiak, eroglifikoak, sartu eta jolastu. Eta zuek, momentu garrantzitsuenera iritsi gara. Bildutako puntuak jokoan jarri behar ditugu egin apustu. Iban eta Jokin, aurretik, 350 puntu dituzue. Zauak ikusi izema jartze dituzen jokoan, 350. 280 neskak. Ana eta Izmene atzetik, ez asko gaitxik, ondo pentsatu neskak. Batzutan asko jartzen dituzte, beste batzutan gutxi, baino... Bakoitzak bere buru ikusi bidau, ondo badabil, txarto, konfiantza dugun edo ez. Ana eta Izmene beste remeste bidu, Asmatu, Ai, Izmene, urdurik ez den zaitu, Ez, ondo. Izmene lasai dau, bai, ez da? Bai, noski. Beno, azteko, Ana basa, ikusi nahi? Bai. Hauxe, denbora. Gaztetxo. Gaztetxo. Eza arotza Ez, gaztetxo. Gaztetxo honen. Ez, gaztetxo. Italiar. Italiar. Aita. Ez, gaztetxo italiar. Lanbidez. Ez, gaztetxo italiar. Ezagun. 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 Honen. Aita. Honen aita. Tenemos que decir. Bai, irakurri du? Zer zan lanbidez ez da? Zer bai? Ikusi ditugu. Ana, Izmene ondo! Azteko, ez dau txarto. Azteko txarto ez. Eta esamesetan? Asko zebeto. Ega ba, denbora. Zu. Ez, segi? Zai. Zai... Beste bokal bat, zai... Zaie. Zaiu, Zaie. Zaio. Komuni. Beste bokal bat, Komeni. Ez zaio komenit ez du entzun ezer. Ez da pasten ezer, neskak besteri dauzelako, Lasai ordenatuko dugu, basa? Tranquil hartu. Eta hasi eta bukatu. Denbora. Txotxongilo. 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 Txotxongilo bat. Izokari. Izan. Izanarren. Izanarren. Badaki. Ez, izanarren. Sokarik. Sokarik. Gabe. Gabe. Ibiltzen da. Ibiltzen. Badaki. Bai! Aio, ba. Ibiltzen da! Ibiltzen badaki. Azkena zelako oso ondo neska. Ai, ama. Ni ere hementxe nago, Beraz, bueno, ea zer gertatzen den. Txotxongile baten moduen? Bai, bueno, hori askotan. Bai, bueno, esamezera goaz orain. Denbora! Gezurrek esaten. Ez, gezur. Gezurrak esaten. Gezurrak esate... Esatean. Luzatzen zaio. Sudurra luzatzen zaio. Gure protagonistari. Gure protagonistari, hori bai. Bikain neskak be! Ai, zen lehi aurre ikusten dugun. Bigaz neskak 50 puntu. Txotxongilo bat izan arren, sokarik gabe ibiltzen badaki, gezurrak esatean sudurra luzatzen zaie gure protagonistari. Nor da? Pinotxo. Seguru? Bai. Pinotxo! Ikus dezagun. Bai! Oso Ze ondo! Pinotxo izan jue! Gezurrak esan eta zurreazi. Baina hori etzaia dere gertatzen, Bai, nik usur batzuk esatu dut, ez neska zuepe, bai, Ana Izmene batzutan. Bai, ez da, eta etzaigu luzatzen, eskerrak, bestela, atera arteko zurrea zehongo ginen. Bai. Ze zoragarri egin duten lana, gure taldegide guztiek. Ia zer gertatu da, apustu handien egin duenak aurrera egingo duelako, Ana Izmene. 120, tamainan, ondo, 150, mutilek, Ibon Jokin! 200, oso ondo, mutilek, 600. Neskak, ze ondo izuie? Askorik azuie jarri badezpada, galdu ezkero be, aurrera itxeko? Ana Izmene, ze moduz pasazuien biluzen? Ondo. Ze onda zarie? Izmene, bai ez da? Bueno, ze musik entzute zuzuk, Ana? Aba. Aba, ze kanta entzute zuzuk? Dana. Dana gustatzen datzuz. Bai. Izmene eta zuk? Kentzazpitalan. Bai, badakugu kamen makinez zoragarri bezauen musik edan aiartzeko zeuen bideoek eta zeuek nahi zuien dana. Hemen pelau bana gure neskentzat, diega! Etorriak. Hau bana, hau Izmene. Anda, Izmene, Apa, Barbiatarra! Bueno,